Franco ha muerto. Franco hilda. 1975ko azaroaren 20ko adierazpenak izan ziren, Espainiako eta baita Hego Euskal Herriko hainbat edabidetakoak ere. Francisco Franco diktadorea hil zen, orain dela 50 urte. Behia egunkariak serie oso bat egina du azaroan, haren heriotzaren inguruko gertakizunez, 50 urte harira, eta bada zehaipa. Franco hiltzela 50 urte bete dira azaroan eta behian aztertu dugu haren heriotzak zer ekarri zuen garaiaktan, baita hainbeste urte iraganik ere, nola gauza batzuk ez diren askorik aldatu. Erregimen frankista ezagri zuen Frankok, diktadura bat izan zena, Espainiako bigarren errepublikaren gobernu demokratikoaren kontra, estatu kolpe militarra jo zuenetik goiti 1926an. Espainiako gerla zibilak 3 urtez iraun zuen gero 1929 arte, eta frankismoak beste 38 urte gehiago, Franco 1975an hil zen arte. Orduan iritsi zen aldaketarako garaia. Orokorrean, Francoren heriotzak etorkizun hobe baten itxaropena piztu zuen, baina luzea izanen zen askatasun gogo hura betetzeko prozesua. Transizio garaia deitu oizaio Francoren heriotza ondokoari, baina transizioa Frankok berak auge ikusia zuen eta prestatua ere bai. Diktaduraren barneko eragileak estatu aparatu errepresibo oso bat zuten gibeletik beren sustengu, eta indar antifrankistek aldiz legez kanpoko egoera prekarioa. Orduan transizioa ezinbestez desorekatua izan zen. Euskal Herrian gainera, haren abahmenagoa izan zen talka hori, egiazko demokrazia bat eraikitzeari, askatasun nazionalaren aldahia gehitzen zitzaiolako. Hala ere, hainbat espajuren askatzea ekarri zuen Francoren heriotzak. Adibidez, frankismo garaian, euskara debekatua zen gisara, langileen oldajaldi oro bortizki zapaldua zen. Sindikatu vertikala zen, legezko sindikatu bakarra, erregimenak sorturiko elkarte bat, helburu zuena lantegi barneko gatazkak kudeatzea eta eskariak apaltzea. Frankismoaren interesekin lejatua zen. Frankismoak, kasik mundu osoak bezala, petrolioaren krisia bortizki pairatu zuen azken urteetan. Orduan, langileen kesek leku geroz eta gehiago hartu zuten emeki, klandestinitatetik sindikalismorako jauzia egin ahal izan zuten arte, Franco hiltzean. Frankismo garaian bestalde, LGTBI eskubiderik ere etzegoen, desbideratuak edo burutik gaixo zirela erraten zen. Funtsean, beste hainbat egialdetan bezala garaiaietan. Eta Francoren heriotzak ez zuen bat-bateko konponbiderik ekarri, baina zenbait prozesuk bat egin zuten aldaketa momentu horretan. Frankismo garaiko lege errepresiboenetako batzuk arintzera jo zuen erregimenak, eta mugimendu sozialen goraldi betean, indaja eta oihartzuna hartu zuten LGTBI kolektiboaren aldarrikapenek. Beste kausa anitzekin gertatu zen hori. Hain zuzen, euskalgintzaren loraldia ere gertatu zen, baina ura 60ko hamarkadan abiatua zen frankismoa oraindik indarrean zelarik. Urteetako zapalkuntzak eragin latza ukan zuen. Belaunaldiak erdaldundu ziren, euskara ikasteko eskubidea ukatu zitzaien milaka urri, laburzki ejanik, zenbait familiatan eta egitan, isildu zen euskara eta transmisioa eten. Testu inguru horretan, 60ko hamarkadan, erreakzionatzeko beharra sentitu zen Euskal Herrian. Orduan, kultureragileak plazara atera ziren, euskal kantagintza behiaren garaia izan zen, eta momentu berean, helduen eta urgen euskalduntzeko erronkari ekin zioten serioski. Ikastolak biderkatu ziren, 160 sortuak ziren Franco hiltzenerako. Ezin denak aipa, baina ura ilondotik aitzina egin zuten prozesu horiek guztiek, bai hizkuntzaren arloan, baita arlo kulturalean, sozialean eta politikoan ere. Erreforma edo haustura, ez bai politiko horrekin laburbiltzen ahal da garai hartako borroka politikoa.
Franco hilbehi eta nora jo behar zuten. Austurak planteatzen zuena zen erregimen frankistaren ondarearekin lotura oro apurtzea. Deusetik egitura demokratiko osoa eraiki, memoria eta erreparazioa frankismoko biktimentzat, erakundeak garbitu eta erregimenarekin zerikusia zuten kideak kargu gabetu, eskubide zibil eta politikoak aitortu, eta hala eskatzen zuten lujaldeai autodeterminazio eskubiderako modua eman. Urteak aitzina izan dira lorpen batzuk, baina aldi berean agerikoa da 50 urte iraganik ere frankismoarekin hausteko borondatea ez dela denena, ez da erabatekoa ere. Milaka eta milaka egitak hil, zauritu, erbesteratu, miseriara kondenatu, lapurtu, mehatxatu egin zituen erregimen frankistak. Eta justiziarik ez da egin. Frankismoaren krimenak auzitara eraman diren aldi bakoitzean, epaiak saiestu dira. 1977ko amnistiaren legea baliatu dute edo delituen preskripzioa, eta salaketa guztiak artxibatu dituzte. Hots, erreparazio historikoa eskasa da, eta alaber eskuin mutujeko giroaren gorakada nabari den garai hauetan, bada gazte belaunaldi bat frankismoa ezagutu ere ez zuena, baina arekin bat egiten duena. CIS ikerketa soziologikoen Espainiako zentroak urrian argitaratutako ikerketaren arabera, Espainian 18 eta 25 urte arteko 5 gaztetik ia batek uste du ona edo oso ona izan zela diktadura garaia. Gazte horietako batzuk dira hain zuzen, urriaren 12an Gasteizen bildu zirenak, Falange Espainolak hispanitatearen egunaren harira egindako ekitaldian. Frankismoaren peko alderdi politiko fascista izan zen Falangea. Gaur egun ere beraz, baditu alderdi horrek aldekoak. Bestela ejanik, Frankoren heriotzaren 50. urte urgena bete behiden honetan, agerikoa da frankismoaren ahastoek hor dirautela, eta ideia frankistekiko haustura ez dela izan agian uste bezain argia. Erreparazio historikorako urratsek aitzina eginen dute oraino ere, eta biktimen familiek justizia galdegiten jarraituko dute segurik. Hori, mugimendu politikoek protestatzen segitu bitartean, Gasteizko kasuan ikusi ahal izan zen bezala. Behiak azaroan atera duen seriean oinahitua da egungo atala, beraz ezin ditugu aipatu gabe utzi baliatu ditugun erreportaien idazleak. Irati Urdailetalete, Jon Orzaiz, Imanol Magro Eizmendi, Josera Senar eta Aitor Garmendia Etxebehiaren testuetatik mintzatu naiz batez ere. Gai horietaz gehiago irakurtzeko aukera baduzue Behiaren webgunean, Franco hiltzen eta izeneko seriearen atarian. Horiekola, helduden hilabetera arte ejaten dizuet, izan zaitezte albezain untxa.